Opa, Luz Deputaz taldekoak era. Eta bueno, lehenguan Mikelek eta Diegok esan zutenez, ba hori, 23an gure diska aurkeztu behar dugu. Baino, beraiek ez zuten esan nun aurkeztu behar genuen. Ta guk ez da ez dugu esango, ezta, Ander? Zer, tokako kontzertua? Hauzta. Norbaitek esan dezak jorain zer den gure baitan diren, zuen baitan diren. Bueno, ze, ja esan dugula jarritzen dugu, ez? Bai, bai, bota, bota. Ba hori, otxaiaren 23an, osteguna, dokan daukagu diskaren aurkezpena, dela ere pedagogia jaia, eta 8etan hasiko dira kontzertuak, gurekin joko dute No Compli eta Waka. Waka? Waka, bai. Ze Waka. Ez. Hori ez. Hau. Txaiako eta iruan zer gertatu zen? Joder! Eta hori, hola gertatu zen? Fijo!